Eta irakurle moduan ere ipuina izugarri gustatzen zait. Agian nire lehenengo irakurketetan, ez dakit, Lizarralderen Sargori, Obabakoak, Cortázar, ez dakit, hain garrantzitsuak izana edo Txiki Berkarrez, zer ikusia dauka, eta ipuina asko gustatzen zait anekdota oso txiki batetik, oharkabean pasa daiteken anekdota txiki batean aukera ematen dizu diskurso asko aztertzeko, hor zer jokatzen den, eta gainera formarekin jolasteko nik uste aukera handiagoa edo erresago ematen duela, eta nik uste literaturak formatik ere esanahia sortzen duela, eta intensoagoa iruditzen zait, ipuin batean hitz bakoitza da garrantzitsua. Ez dakit badakigun batzutan ipuinak irakurtzen edo ipuin liburuak irakurtzen ditugu oso novela moduan, hasieratik bukaerara, kapituluak balira bezala eta ez dira. Nik uste ipuin bakoitza behin edo bi edo hiru aldiz irakurri behar dela, eta hitz bakoitzean jokatzen duzula bizitza, edo jokatzen duzula ipuinean ez dago bete lana.